Kaixo denoi kulturritze honetara etortzeagatik. Gaur arratsaldean jorratuko den gaiak garrantzi handia hartu du azkenaldian. Izan ere, krisialdiak gizartearen atal guztiak ikutu ditu, dela osasuna, dela ekonomia, dela heziketa, eta horrek guztiak eragin du gizarte zerbitzuen eskaerak handitzea. Jendeak orokorrean ez ditu ondo ezagutzen gizarte zerbitzuak, eta batzuetan behar izenez gero beldurra du besteok zerote esango duten. Azken batean, haien ustez, gizarte zerbitzuak gizarte bazterkeria murgilduta daudenei zuzenduta dago. Usteak erdi ustel. Mota horrelako iritzietatik ihes egitea da ekitaldi honen helburua. Antolatzaileek hasieran beste programa bat eratu zuten non gizarte langileak ziren aktore nagusiak. Izan ere, ekitaldia bera beste leku batean egiteko proposamena azkartu zuten, eta halaber gizarte baliabideen kudeaketaren erantzuleok gonbidatu gintuzten. Ez zen lan makala. Bildu ginenean ohiko hitzaldea proposatu ziguten. Ni dena den etxera itzuli nintzenean eta nire seme gaztea ikusi nuenean, konturatu nintzen gaurko gazteriak babespean bizi dela eta errealitatetik at bizi ere. Are gehiago, gurasoek pobrezia, gizarte bazterkeria estaltzen dituzte beraien semeak ezagutu ez ditzaten. Eta hori ez da ez ahuntzaren gauerdiko estula. Horregatik, ez ohiko edo bestelako ekitaldia proposamena aurkeztu nien. Eta halaxe suertatu da. Gela jendez lepo dago eta gazteak gehiengoa zarete. Hitzaldia bai izango duzue gizarte zerbitzuetako mundura hurbil zaitezten, baina beste ikuspegitik. Gizarte zerbitzuak boluntarioak behar dituzte, eta era honetako ekitaldian bitartez ezagutzeaz gain aukera izango duzue mundu honetara hurbiltzeko. Jardun eremu honetan balore batzuk ezagutzeko paregabeko aukera izango duzue, horretan datza ikuspegi berria. Hitzaldiarekin batera antzerki batez gozatuko zarete, eta komikiak ere banatuko dizkizuete. Gizarte zerbitzuek beste norabide batera abiatu behar dute, eta bideratzeko ezinbestekoa da gazteriak parte hartzea, benetan. Badakigu urte askotako lana dela, baina lehenengo hasiak ereitea espero dugu. Eta oraintxe bertan utziko zaituztet Joserekin, nahaste horren egiarekin.